Tolosa Motor, eskualdeko Peugeot etxe ofiziala. Eta orain, baita Kia etxe ofiziala ere. Tolosa Motor. Tolosako ikur diren sagarra eta parrilla uztartu dituzte 25. Tolosa goxuan. Herriko gozogileek elkarlanean gozo bat egin eta ondoren gerturatzen zirenen artean banatu zituzten. Aurten 4.000 sugar tarta banatu ziren, eta aurreko urtean bezala ikastetxe desberdinetako ikasleen laguntza izan zuten gozogileek gozo hau egin eta banatzeko. Gaur hemen egea sugar izena duen pastel berri bat egiten. Zatikan, olako plaza mintza ez dut behinein eta gure obradotan egiten dugu, baina hemen ez. Ikusten duzu, tartaleta dira, brisazko tartaleta dira, tartaleta ez de brisa, erderaz deitzen diotenak, kremakin bete eta sagarra jarri gainean, sagarra errea. Parrian erritzen nahi dugun sagarra hori jarri berko ditugu. Hemen dauzkago, 10 ume oso alaiak eta oso langileak. Oso ondo moldatzen dira. Bizka eta aurreneko 10 egiten ikasi, eakutsi eta hortik aurrera bakarrik oso ondo moldatzen dira. Bueno, 25 urte diela eta fere egin degula, pensatu gendun, parrillakin da Tolosa nola ezagunedan, eitea zagartarta bat. Eta, bueno, indikio bazeko jaldrezko, gero krema jarri digu, oain parrillen ingo edeu zagarra, eta gero mermelada batekin ingo deu zatitu eta jarri tarteratan, partitzeko. Zagarra bere puntu nion behar du, ez gehiagin da eta ez gutxi goin da. Hor, tente, bere ezean. Oso gustu daude umek tartaletatan, krema botatzen, oain zagarra jartzen da. Bea gustu eta gure bai. Sagar tarta txiki bat zekiten. Nondik atera dituzu sagarra? Jungea zer kausia eta horri erositeu. Tolosa Motor, eskualdeko Peugeot etxe ofiziala. Eta orain, baita Kia etxe ofiziala ere. Tolosa Motor.